Bideo honetan, saiatuko gara konparatzen adimen artifiziala erabiltzeko txatak edo erabiltzeko ditugun aukera ezberdinak konparatzen. Horretarako galdera pare bat prestatu dut, bat irakasle ikuspegitik eta beste bat ikasle baten ikuspegitik. Bueno, joango gara ikusten ze erantzun jaso ditudan, bale? Badaude lau plataforma konparatzeko eta hasiko gara POE plataformarekin, bale? Hasiko gara honekin, aukera ezberdinak ematen dituelako txateatzeko, bale? Adimen artifiziala erabiltzeko. Sage, GPT-Lau eta bar, bale? Claude eta chat. Bueno, joango gara ikusten, banan, bale? Lehenengo galdera izan da, irakasle aldeti, momentu batean, egin dut gazteleraz, euskeraz, arazoak ematen dituztelako askotan, bale? Gero beste bideo batean, saiatuko naiz baita lau plataformak edo konparatzen euskera erabiliz, bale? Bueno, egin dut gazteleraz eta orduan galdera da. ¿Puedes hacerme un cuestionario para alumnos de sexto de primaria sobre los animales vertebrados? Las preguntas deben ser de opción múltiple y un total de 10 preguntas, ¿vale? Hemen baita ere eskatuan nizkion erantzunak, baina, eta eman, baina ez dut egin, ¿vale? Venga, hasiko gara POErekin eta Sage plataforma erabiliz, erantzunak, abar galdera eta horrelakoa. Hemen nahiko antzekoak izango dira guztiak, bale? Eskatu dio kuestionario bat, eta behar bada galdetegi bat, eta behar bada nahiko antzekoak izango dira. Bueno, POE erabiltzen dugunean, eta hori da joango gara konparatzen, ze aukera gehiago ematen dituen. Ikusten duzuen ez hemen POEk ematen du gero, eman eta gero, galdetik eman eta gero, ematen ditu beste aukera batzuk. Adibidez, ¿podrías proporcionarme más información sobre los animales vertebrados? ¿Hay algún recurso en línea que se pueda utilizar y demás? ¿Vale? Momentu batean, beste galdera bat egin, beste froga bat egin dudanean, esan dit baita ere, ¿vale? Hemen daukat, ¿podrías proporcionarme las respuestas correctas para el cuestionario? ¿Vale? Beitu berak ere egin du horrelakorik, ¿vale? Orduan, POEk ematen ditu beste aukera batzuk egiteko, ¿vale? Ez du frogatu besteak, ez ditu frogatu nahiko antzekoak izango zerelako, ¿vale? Gero, bai, desberdinak izango dira irakasle aldetik egiten dudanean. Bueno, ikusiko dugu bigarrena da ju, hemen berdin ematen dizkigu, galderak, eta hemen eskuinean agertzen dira esteka batzuk zeo zer gehiago jakiteko horri buruz, ¿vale? Ematen dizkigu estekak. Actividades de aprendizaje suplementarias de sexto, 100 preguntas para niños de primaria, eta bar, ¿vale? Venga, Perplexity eginda, Perplexity plataforman eginda, berdin, baditugu galderak eta erantzunak, eta hemen gero, berriro, baitare, ¿vale? Informazio gehigarria. Edo nondik atera duen informazio hori, ¿vale? Zer erabili duen galdetegia egiteko. Sakatzen badugu, joango gara esteka horietara eta informazio gehigarria jaso. Venga, joango gara ChatGPT-rena, horrein ezagunena dena, eta hemen egin du normal galderak eta erantzunak, eta besterik ez, bale? Honekin egin dut egin ditu bi froga ikusteko nola ezberdinak diren, bale? Eta hori gertatzen da baitare besteetan, bale? Batzuetan ezberdinak dira galderak eta erantzunak, bale? ¿Cuál de las siguientes opciones describe? Eta ¿qué es un animal vertebrado? Ezberdinak dira. Venga, joango gara Bing txatera, eta hor berdin emango dizkigu galderak eta erantzunak, eta baitare informazio gehiago, bale? Beitu hemen adibidez Educaplay jolas batzuk edo, bale? Orduan, beste informazio gehigarria ematen du. Venga, orain jongo gara beste galderara, jarri naiz ikasle moduan, venga, vale. Jarri naiz ikasle moduan, eta galdetu diot, venga, igoko naiz, venga.
Soy un alumno de sexto de primaria y quiero que me des información sobre los animales vertebrados. Clasifica la información de forma que los apartados me queden claros, ¿vale? Bueno, badakizu oso importantea dela prompt hori, nik egin ditut bi nahiko hori errezak, ¿vale? Simpleak, adibidez hau ikasle batek egin alduen moduan, eta ikusiko dugu zein informazio mota jasotzen duen. Venga, egin du lehenengo froga, poerekin GPT-4 erabiliz, eta bitu nahiko informazio ona eman du, ¿vale? Ondo sailkatuta eta oso argia, ¿vale? Hemen badago arazo bat, GPT-4 dauka limited access, uzten ditu 3-4 konsulta egiten egunero eta gero itxaron behar, ¿vale? Baina nire ustez argiena da, ¿vale? Ikusiko ditugu orain besteak, hau da adibidez Claude erabiliz, eta hemen, badaukagu informazioa, baina taldeak eta besterik ez, ¿vale? Ez dago sailkapen handirik edo. Beti bezala, poek baditu gero informazio gehigarria egiteko. Venga, horrengo da Claude Instant eta antzekoa. Vale? Horrengoa Chat GPT erabiliz eta berdin, nahiko antzeko informazioa. Eta horrengoa Dragonfly erabiliz. Behar bada laburragoa informazioa. Venga, joango gara Jou plataformara, eta hor, baitare, hemen kasu honetan eman dit informazio gutxi. Baina beste froga batzuk egiten, balein komentatzen nuena, erantzun ezberdina eman dit, eta orduan, hemen da beste froga batean, eta hemen bitu zailkatu du gehiago, eta behar da gehiago ordenatu ditu, ordenatu du informazioa. Venga, biti bezala hemen, eskuinean informazio gehigarria. Perplexity berriro, eta hemen Perplexityin, agertzen dira beti estekak, eta baitare, eta hau Perplexityin nahiko ondo dago nire ustez, vale? Batzuetan agertzen dira hitz batzuk asimarratuta. Berdin hor informazio gehigarria izango dugu, vale? Adibidez hemen, las ranas y los sapos, vale? Sakatzen badugu las ranas y los sapos gainean, baitare emango digu informazio gai horri buruz, vale? Orduan, batzuetan agertzen dira hori asimarraturik hitzak informazio gehigarria emateko. Bada ikasleak nabigatu aldu hortik eta informazio gehiago bilatu. Venga, baldin bagoaz Chat GPT-rena berdin, informazio normala, eta Bing, bitu hemen, kasu honetan informazio gutxi eman digu. Vale? Bueno, orduan ikusten duzuenez, plataforma ezberdinak erabiliz baitare, emaitza ezberdinak jaso ditugu. Importantea adibidez, nire ustez, GPT-4, vale? Ematen duena, askoz argiagoa eta informazio gehiagorekin, eta gero plataforma batzuetan izatea aukera informazio gehigarria izateko, vale? Edo nondik atera duen informazioa ikusteko eta esteka batzuk zabaltzeko gaian edo.